Olazabal bekaren eta Mendifestaren 9. edizioaren inaugurazio edo harrera ekitaldia. Iritsi da eguna, bihar potola daukegu, baina hasteko ja bezperan badaukegu ikuskizun oso polita. Normalean, emanaldia bukatzen dudanean, ikuskizunaren inguruan hitz egiten dut geurera. Baina nik uste dut gaur pertsona magikoen inguruan hitz egin behar dutela. Hemen herrian baduzuen pertsona oso magiko bat, gure min fisikoan oso ondo sentatzen dakienak, baina baita ere gure kuburuko minak eta gure bihotzeko minak zaintzen ditu eta sentatzen ditu ere behar. Andoni, eskerrik asko, zu bezalako pertsona gehiago munduan mesedez, eskerrik asko.